Ei, entzun mundu guztiak! Mikel Badoa! Lan handia egin duzu, eta orain gozatzeko garaia da. Orain da zure garaia. Orain da zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Orain da, orain da. 3, 2, 1, goazen! Plangintzan hitz egiten ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Orainan honote da, gozatzeko aukera, ta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa uztazu, egin beharrakazu, egintzazu gustukoena. Orain da zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Ez utzi edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da. Ikasketak onge amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara robotak aurretik programatu eta askatasuna ere behar dugu. Orainan honote da, gozatzeko aukera, ta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa uztazu, egin beharrak ahaztu, egintzazu gustukoena. Orain da zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Ez utzi edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da. Orain da zure sentimenduak mundu guztira plazaratzeko unea. Orain da orduak zabaltzeko, barru-barruan duzun arima gaztea. Orain da zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Ez utzi edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da. Orain da zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Ez utzi edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da.